gehien sentitzen dena nire kasuan da arrotasuna, baino ez e, bakarrik e, baizik eta ikusita e, azken urtetan izan diegun evoluzioa nolabait saritzen e, dela, edo, edo nolabait ikusita e, honek izan dezakela islada bat, ba, dat, etorkizunean datozen jendean e, ilusioa piztoko duela e, ba, horrelako gauzak lortzeko. Nik uste dut e, itza hori dela ez, arrotasuna gehien bat e, lortutako sariagatik e, esan dugu mazela ez da, dakar, bueno, atzetik handakagun bide luze honen gatik, e, disfruta, disfrutatzea gatik, jendearekin disfrutatzea, disfrutatzea, lortzea espero dugu, berarekin, ba, bueno, konpartitu ez, horrelako sari bat, guri pozez betetzen gaitu horrelako momentuak bizializatea, eta esan dugu bezala, ez, e, do, donostiarekin e, ospatu dugen un erreginako kopa irabaztea, eta eta horrein berriro horrelako momentuak guai ekin ba, guretzat berezia da, ez, e, uste, errekonozimentu polita dala, eta, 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 bueno, basan honetan bezala espero dugula denekin batera disfrutatzea. Gue arrotasun ez hartzen dugu ba, erantzukizuna, ozia, azkenean erantzukizuna da, e, bueno, urrezko borra ba, jasotzea ez, e, egun ez egun lanean jarraitzen dugu eta helburua etzan urrezko dan borra jasotzea, baino oso ongi, ongi etorria da eta hau ba, bueno, jarraitzeko gogoak, ba, e, gogoekin jarraitzeko ba, aukera ematen digu, E, aurrak edo aurrek e, guregan duten irudia orain ba azken finean e, garrantzitsua izango da eta gainera horri e, gehitu behar zaie ba, emakumea garela ez. E, emakumeen garaian gaude e, eta berdintasuna ba, elburutzat hartu behar dugu. Bidean gaude, e, borrokan gaude eta lanean jarraituko dugu ba, behintzat e, mundu mailan ba, berdintasuna ba, ez helburua izatea, baizik errealitatea, errealitate bat bihurtu da Bueno, guk ere ba arrotasuna hondiz hartzen dugu e, notizia hau, azkenean guretzako ere oso hunkigarria da Donostiak duen sari hau jasotzea. Eta bueno, ba, jaraituko duguna da saiatzen kategoria txikikoei e, guk bizi izan deguna ea posible dezaketen beraiek ere berdin edo be bizi eta horretarako behar diren kondizio eta lanak ba, guk saiatuko gera orain posible eguna egiten, beraiei berdina islatzeko eta beraiek ere bizi dezaten.